Rokan ban gaua ospatuko du Somek Gernika Lumon herriko San Juan Ibarra plazan urtero legez, segundo eta musika eskolak Rokan ban gaua ospatuko du. Ekainaren 21 izango da ostiralean, gaueko 10etan hasiko da eta ikasturteari amaiera emango dio. 12. edizioa izango da hau eta 50 musikari rock konboa, zein 8 abeslari egongo dira bertan. Eta dantzarien laguntza izango duten abesti batzuetan. Besteak beste, Dua Lipa, Def Punk, Camila Cabello, Katy Perry edo Ava Maxen abestiak interpretatu eta abestuko dituzte. Eta nola ez, euskal abestiak ere egongo dira, Ken Zazpi, Gatibu, Bulego edo ETS.